Bueno, uste dut pandemia garaiak edo osasun krisi honek aukerak zabaltzen dizkigula ba, pedagogia feminista iteko eta orain dela urte batzuk abiatu genuen ba, zaintzak erdigunean edo bizitzak erdigunean lelo hori benetan lurreratzeko. Azken aldian asko aigea hitz egiten da hortaz hitz egin dugu gaur ba, bueno, zaintza erregimen hau edo zaintza kantolatzeko, zaintza lanak kantolatzeko eredu hau bidegabea dela eta beste baterantzko transizioa abiatu behar degula eta bueno, guk hor ba, bueno, lau helburu ikuste ditugu nagusiki, bata da bueno, zaintzak oso gutxi etxiak dauden honetan ba, aitortza politiko eta ekonomikoa aitortzea edo ematea, bestea izango litzake ba, birbanaketaren ikuspegia, alegia zaintzak kolektiboki banatu eta era justuago batean banatzea elkarrekikotasun printzipio horrekin eta bueno gizonen utxune hori ba bueno azpimarratu ze nolabait hirugarrena izango litzateke zaintzaileen egoera ba duinduin behar dala lan eta bizi baldintzak dignifikatzeko balio behar digula eredu horrek eta azkenekoa ba nolabait harreta eredu askatzaile bat behar degula ez ba paternalismoetan infantilizazioan erori gabe horret Horretarako ezinbestean uste dugu pentsatu behar degula Euskal Herrirako sistema publiko, zaintza sistema publiko komunitario batean, zer nolako publikoa, zer nolako komunitarioa, nola artikulatu komunitateak, hain justu ere bueno, etxeen eta administrazio publikoaren artean dauden utxune horiek betetzeko, demokratizazio prozesu bat abiatzeko, baita zaintzen esparruan ere, eta zalantzarik gabe ba, burujabetza feministan sakontzen jarraitzeko.